informazioa, 9 urteren ondorenen, da pixka tarraroa. Liburua eskutartean eukitzearena, liburu formatuan, hasiera bateko ideia etzelako liburu bat ateratzea, baizik eta zen niretzako zerbait pertsonala eukitzea zen, eta amaitu du liburu batean. Gogorren hasi izan dudan liburu hau egiteaz, ziurrenik lehenengo atala, gogoratu behar izan dudalako, egoeran jarri behar izan dudalako berriro une guzti haiek minutuz minutu, lekuz leku, eta hori izan duzen gogorrena esan dezagun, zeren berriro berbizitzea zen dena, oso fresko neukan oraindik buruan, eta hori izan duzen pixkat gogorrena. Gero ja, urteak aurrera joan nala, lan gehienagarik egin du, berak emanik behar izan duelako formatua, eta gauza guzti horienak. Orduan, esan dezagun gogorrena izan duzirela, hori berriro bergogoratzea, guzti hori dena nola gertatu zen, nola tratatu gintuzten, eta azkeneko emaitzarekin oso gustora gelditu gera, gusten dugulako liburu majo bat gelditu dela, Garik ondo esan den bezala irakurtzeko erreza da, eta espero duguna da jendeak honekin, pixkat entretenitzea eta jartzea pixkat lekuan, eta informazio pixkat gehiago edukitzen baita Kolonbiari buruz, ez nereari buruz, nere esperientzia pertsonalei buruz bakarrik, baizik eta Kolonbiako egoerari buruzko informazio pixkat.